Nik honekin bukatzen dut nire saioa. Eskerrik asko, Jon. Orain, Anaren txanda da. Aizu, Ana, zure saioa Jonen abezain luzea izango alda. Kaixo ikusentzuleok. Ez bakarne, nire saioa Jonena baino laburragoa izango da. Nire saioan, hegoaldeko lurralde pobretan emakumeak bizi duen egoera aztertuko dut. Afrikan emakumeak egiten du lan. Gizonek mundua konpontzen duten bitartean, emakumeak jo eta su aritzen dira lanean. Emakumeek ereiten eta goldatzen dute lurra. Emakumeek ekartzen dute ura etxera. Emakumeek sukaldatzen dute. Emakumeek ehotzen dute laborea. Emakumeek garbitzen dituzte jantziak. Emakumeek zaintzen dituzte aurrak. Emakumeek prestatzen dituzte edariak. Nekazaritzarekin zerikusia duen lanaren 80% emakumeek egiten dute. Afrikan emakumea biziaren eta ugalkortasunaren iturria da. Afrikako emakumeek etengabeko haurdunaldia bizi dute. Emakumeak familiari jarraipena ematen dio. Emakumeak tribuaren etorkizuna ziurtatzen du. Orain esadazue, zertan bereizten dira iparralde aberatseko eta hegoalde pobreko emakumeak? Gure gizartean gizonek emakumeek baino lan gehiago egiten aldute, gutxiago? Ala gizonek emakumeek adina lan egiten dute. Ongi pentsatu erantzun aurretik. Aio, gustatu zait prestatu duzun bideoa, Ana. Posten naiz, eskerrik asko. Niri ere gustatu zait, asko gainera. Niri ere bai, eta gainera uste dut arrazoi duzula. Eskerrik asko, Ander, eskerrik asko, Jon, eta eskerrik asko denori. Eta zuri, Miren, ez zaizu gustatu ala? Bai, gustatu zait, baina gehiago gustatu zait gizonak horrela ikustea. Ara bestea, eta zergatik? Hori, hori, zergatik. Esan, zergatik. Beno, lasai mutilak, utzi eztabaidak alde batera. Beno, orain... Gustatu zait, prestatu duzun bideoa, Ana. Nekazaritzarekin zerikusia duen lanaren 80% emakumeek egiten dute.